Egunon historiozaliek, ezagutzen duzue Antxona Badia, Antxonen sekretua, ongi etorri Sorgin etxera. Behin sari polit bat eman zidaten, Hendaia ezagutzen badezue, edo Txingudi, Hendaia Irun eta Hondarribiko gunea, oso ederra da, han ertzean badago gaztelu bat eta gazteluaren inguruko lurra. Abadia eremua da, Antxona Badiak eraiki zuelako bere gazteluan, saria zan hantxe egotea hilabetez. Sortzen, idazten, Antxona Badiari buruz. Ni nekaton egon nintzen, nekatoenea izeneko etxe batean, eta han, gauetan, ahotsak entzuten nituen. Ahotsana aipatzen detenean, badago jendeak ulertzen duena. Baina badago jendea esaten duenak, nik ez dakiz pentsatzen duzuen. Edo ez dute entzuten, eta orduan problema bat daukate. Edo entzuten dute, baina ez dute onartu nahi, eta problema bat daukate. Nekatoenean, ahotsak oso indartsu entzuten dira. Nik hauetan ateratzen nintzenan bideskatara, eta entzuten ditun batez ere Antxonen ahotsak eta begien bere emaztearenak. Antxoni gaua gustatzen zaio, izarra gustatzen zaizkiolako asko. Eta bere gune hartan, nekatoenea eta gaztelu inguruan, hurbiltzen bazarete, hurbildu behar dezue, ze bikaina da, zoragarria da, liluragarria da. Ulertuko dezue esan nahi duen magia hitzak, ze magiaz beteta dago lekua. Badituzue, haragizko animaliak, arriskoak, bunkerrak, gaztelu zoragarri bat, bide etengabeak, itsaslabarra, itsasoa, mendia, zuhaitzak. Eta gauean gazteloren oihartzun isila entzuten badezue, adiago, gehiago luzatzen badituzu belarriak entzun adi, eta entzengo dezue beste zerbait. Hasieran nik ez nekien zertzen, konturatu nintzen artezala, adian zeuden, barkuen mazten kanta, klik, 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 juten bazearete orain, badakizu zer den. Antxona Badiak 11 urte egin zituen Afrikan batera eta bestera, haietako asko Etiopian. Han badaude Simen izeneko mendiak, Simen mendikatea. Eta Antxon, antzegoela, berak laguntzaile pilo bat eramaten zuen, sama eranmaileak edo Afrikarrak egunka. Eta erabakizun, igo nahi zitula mendi horiek. Zantzioten, arriskutsua da, 4-5 metro inguru dituzte asko Antxontzan, eta erabakizun nahi zuela. Orduan abiatu ziren, talako batean izotza edo sartu zen, eta 300 laguntzaile hil zitzaizkion izoztuak, orduan esan zioten asko, Antxon, ezin da, ez dezu ikusten. Antxonek orduan erabakizun, arrazoi zutela neurri batien, ezin zuela besteen bizia arriskatu, baina bai berea. Eta orduan esan zuen, ni jungo naiz, laguntzaile bakar bat hartu, eta lortu zuen tontorrera igotzea. Ni askotan horrekin akordatzen naiz, beste mendizale ospetsu izan zen batekin, Malori, saiatu zuen Everest igotzen 3 bat aldiz, eta behin da berriro porrot egiten zuen, han hiltzen Everesten, ez dakigu tontorrera iritsi zan edo ez, ze bertan desagertu zen, eta galdetzen zioten, zergatik igo nahi dezu Everest? Eta berak oso modu sinplean erantzuten zuen. Hor nagoelako, gainditzeko, baina kontuz, ez gainditzeko mendia bera. Ez, norberaren burua gainditzeko. Antxonek ere antzeko bulkada edo antzeko beharra zuen. Etzan besterik gabe tontorrura igotzea edo Nilo ibaiaren iturburua topatzea edo bere burua probatu behar zuen. Bere izana areagotu nahi zuen. Antxonek askotan esaten zuen bezala eta bere gazteluan idatzia ikusiko dezuen bezala izana eta ez izena. Gainditu zeuen burua.